1.000 eta 20 milioi. 1.000 eta 20 milioi pertsona. 1.000 eta 20 milioi pertsona baino gehiago gose dira munduan. Hori da, Nazio Batuen Elikadura eta Nekazaritzarako Erakundeak munduko elikadura segurtasunerako agirian jasotako datuetako bat. Elikagaien salneurriek gora egin dute azken urteetan. Labore uzta munduan oparoa izan da eta arazorik gabe iristen ari da merkatura, baina haien prezioa oso da altua. Munduko biztanleriaren 6rena gose da. Munduan diren pertsona elikatu gabe gehienak Indian, Txinan, Kongoko Errepublika Demokratikoan, Bangladesen, Indonesian, Pakistanen eta Etiopian bizi dira. Asiako eta Ozeano Bareko lurraldeak dira gaztigatuenak. Han 642 milioi pertsona baino gehiago gose dira. Saharaz hegoalderagoko Afrikan 3 pertsonatik batek desnutrizio kronikoa du. Han 265 milioi pertsona baino gehiago gose dira. Iparraldeko Afrikan eta Ekialde Hurbilean 42 milioi pertsona baino gehiago gose dira. Latinoamerikan eta Kariben 43 milioi pertsona baino gehiago gose dira. Lurralde garatuetan 15 milioi pertsona baino gehiago gose dira. Egoera horren erru nagusia elkartasunik eza da. Lurralde aberatsen elkartasunik eza. Lurralde aberatsek ez dute parte hartzen gosearen aurkako borrokan. Lurralde aberatsek munduko elikadura krisiari aurre egiteko eskaini zituzten 11.000 milioi dolarretatik Nazio Batuek ez dute bat bera ere ikusi. Armatan 1.000.000.000 dolar gastatzen dira urtero. Munduko gosearen arazoa konpontzeko 30.000.000.000 dolar behar dira urtero. Gure munduan, gaur, 1.000.000.000 pertsona baino gehiago gose dira. Laguntzak gero eta urriagoak dira, eta pentsatuko duzuen bezala, gose denarentzat denbora da etxairik handiena. Goseari itxaroteko esatea alferrik da. Goseak ez du barkatzen. Krisi isilau benetako arriskua da, bai bakearentzat, bai segurtasunarentzat. Gaur egun, 1.000.000.000 pertsona dira gose munduan. Iaz baino, 100 milioi gehiago. Datorren urtean, 100 milioi gehiago izango aldira,